Gure herrian emakume eta gizonen berdintasuna lortze bidean, pausoak ematen ari da, azken aldi honetan. Bide horretan, jai parekideetan guztion parte hartzea bermatzeko irizpideak markatu genituen, herriko hainbat eragileekin batera. Eta orain, herriko festetan indarkeria matxistari aurre egiteko protokoloa sortu berri dugu. Horretarako, prozesu parte hartzaile bat gauzatu dugu, martxoa eta apirilaren bitartean, 4 saio egin ditugu Farapi Kooperatiba Elkarteak dinamizatuta. 16 pertsonak hartu dugu parte. Eta hortan, Anoetako emakume taldeak, udaletxeko langileak, ordezkari politikoak, gazte asanbladako partaideak, ikastolakoak eta tabernarien ordezkariak. Prozesuan zehar, gaia sentsibilizatu, formatu, hausnartu eta protokoloa definitu da, eta bertan erasoen aurkako batzordea sortzea proposatu zen. Batzorde honen partaideak hauek dira, udaletxeko 2 ordezkari, Anoetako emakume taldeko 2 ordezkari, tabernatako ordezkari bat eta txostena batzordeko ordezkari bat. Edozein erasoren aurrean, batzorde hau arduratuko da adostutako protokoloa martxan jartzeaz herriko gaietan eta kuadrilla gunean. Diseinatu den protokoloa indarkerien matxista kasuen aurrean aktibatuko da. Honen barnean kokatzen ditugu alde batetik indarkeria sexista, emakume izateagatik jasaten duten indarkeria, emakumeen kontrola eta haien gaineko nagusitasuna betikotzea duen indarkeria, eta bestetik beste indarkeria matxista batzuk ere biltzen ditu protokoloak. Homofobia, lesbofobia, transfobia eta intragenero kasuak esaterako. Horregatik, hainbat gomendio partekatu nahi ditugu herritarrekin, erasotuari zuen laguntza eskaintzea, leku lasai edo seguru batera joateko aukera ematea, konfiantzazko norbaiti deitzea eskaintzea, bakarrik ez uztea hala nahi ez badu, gertatutakoa kontatzera ez behartzea, erasotua ez epaitzea eta bere erabakiak errespetatzea.